Betsaidaren amonak Alzheimerra du, hain gertu egokitu zaio berari ere gaixotasuna, liburu batean, Maixa izeneko liburu batean jaso dituela bizipenak eta anekdotak eta hori kontatzera dator. Gurekin da Betsaida Urtaza. Memoria gainezka egin di. Kaixo Betsaida. Kaixo. Arratsaldean. Ongi etorri. Ongi etorri. Kaixo. Bueno, eskuetan daukazu Maixa liburu, orain hitz egingo dugu, Maixa liburuz. Zer moduz dago amona, Betsaida? Ondo, bai. Bere situazioan ondo, bai. Bere gora berekin, ez da? Bai. Betsaida, zergatik Maixa? Bueno, ni bi gauz esango ditut gero bakoitzak pentsatzeko. Maixa da izen bat, eta baita ere Suahili hizkuntzan da esan nahi du bizitza. Orduan, gero bakoitzak pentsatzeko. Oso ongi. Zuen amonak 80 urte ditu. Egin behar ditu. Egin behar ditu, 89 urte. Noiz diagnostikatu diote Alzheimerra? Gutxi gora bera orain dela 2 urte edo da. Bai. Gu pentsatzen genuen lehenagotik eukiko zuela, baino azkenen medikuta jute zeate, esan dute behaiek baita ere, egiten diote proba batzuk, baina bai izango da burmuinan daukela ez dakize, edadeko gauza dala, eta guk ez dakigu, guk ez gehan medikuak orduan, Bai, badirudi, hirurak entzun da, askotan gertatzen dela hori, ezta? Lehenagotik dauka familiak susmoa eta ondoren pixkanaka joaten dira medikoak diagnostikoa egiten, ezta? Bai, gauza da gurekin ja eraman, guain erresidentzi baten dago, baina gurekin urte asko egon da bizitzen, eta ikuste zen ditun gauza txikiak. Abidok dago. Hortxe argazkia. Gurekin, bai. Gauza da, uzten zituela gauzak, adibidez erropa ez zegoena garbituta hasten zen isegitzen, ez da? Lehortzeko, eta esate zenion, baino, abera, mama, zeiten da. Erropa jartzen hor, esaten, aizu, zehozerain nahi zitzen, orduan utzia zupaken. Eta holako gauza, gero asko errepikatzen zuen, eta bai, ja gauzak esate zula. Zerbait dago. Bai. Zuk harreman estua daukazu amonarekin. Urte askotako harremana, ez da? Bai, azkenen 30 gutxi urte, bai. Bai, amona, dauket bihotzean. Zuk nola oroitzen duzu, zure amona? Lehen? Bai, lehen. Oso emakume langilea, baserriko emakume potente oitakoa. Beti alai, beti dantzan, bere euskal dantzekin, abesten, jende guztikin hitz egiten. Egia da ere baita ere, gaixoak depresioa kronikoa duela, orduan gaizki egoten danen da beste pertsona bat. Eta orduan, hor dago bi amona bezala, baina gehien bat hori langilea, hiztuna, dantzaria, guazen honea eta bai. Hortako da gozada bat, beti ezetzik ez du esaten, eta todo terreno oitakoa. Bai, eta goxoa, baserrikoa asko sufritu du, baina bere eran goxoare baitare. Liburuan jaso dituzu bizipenak, anekdotak, zertan lagundu dizu hor jasotzeak? Honek nik ez dut idatzi. Egia da idatzi duen pertsona oso lagun mina dela nerekin, eta berak bizi izan dituen gauzak, neri erabatea bestea ere bizi izan ditut. Orduan, asko mugitu nahu ez da, barrutik. Zeren nik ordu asko pasatu ditut irakurtzen, zuzentzen, gauzak aldatzen, ilustratzailearekin harremanetan, eta abar. Orduan, gauza asko mugitzen dizu eta gauza asko hemen gertatzen direnak niri ere gertatu zaizkit. Adibidez? Adibidez, guainola. Adibidez, berak sentitzen duena, ez da, esan dutena beraiek ere baitare. Hasieran zuretzako da kriston txokea, esatea, Alzheimerra dauka, eta egiten dituen aldaketak, ez da, igual konportamentu aldatzen zaio, egiten dizu gauzak logikoa ez dezuna ikusten, eta orduan niretzako izan zen, orain pozik, gero triste, batzutan buia egiteko gogoa,
beste batzutan pena ematen zizun, umetxo bat izango bazan bezala. Ze azkenen ez da bera, gaixotasunari da hitz egiten eta jokatzen, da depresioarekin bezala. Ez da bera, berak ez ditu egiten hori gogoa ematen diolako. Da gaixotasunak hori bultzatzen diolako. Eta adibidez igual ze esan dezuta, ez dakit eta geltzaizuela aurpegi batekin eta esaten dezu, ai ama, gaixoa. Orain hori bintzen nahi gauza asko eta emozionatu egiten dute. Eta zu, orain nola dago egoera, zu orain Amona ikustera joaten zarenean? Bai. Zer esaten diozu, zer esaten dizu? Oraingoz amari eta niri ezagutzen gaitu. Gaineraz askotan txapelarekin da naiz eta igual zaintzaileak zein da horita. Nire bilo ba? Eta gustoa besarkatu egiten geha, zen ni beti oso gertukoa naiz, ezta, gustatu itse zaizki besarkadak, musuak, eta etorri itse zut, ai, etorri, eta ez dakitze, eta beti galdezizu, zemuz, zein dezu, olako gauzak, eta batzutan ez dugu saldu, hortik ordu erdia gosaldu dut, gero, komuna junbarra dauket, gero aztu itse zaio, olako gauzak. Betsaida, beldurra ematen dizu Amonak zu ez ezagutzeko egun hori iritsiko ote den? Ai, emoin emozionatu inba naiz. Begira, Amonarekin egin nuen bidai bat, esaten zidaten ingurukoek erotutan egoela, ze Amonaia Alzheimerra zeukan, baina ni nahi nuen bidai hori egin, ze Amonak euki izan ditu argitasun momentuak, eta berak esatezun, ni bizi nahi dut, ni nahi dut nire dirua gastatu, nire gauzak egin, eta esaten genuen, bai, ingo deu, azkenen bakoitza bere egiten deu, eta nik lagunduko dizut. Eta oso bidai politia, kriston bideo, argazki, bizipen, pila bat ikasi nun, zen niri kostatu egin zait onartzea Amonaren egoera ez da. Eta niretzako izan zen, hori da adibidez oporretan. Eta oso ondo, beak bere gabeziakin, esaten nion, benga mama, lasai ingo deu, jungo gehaztakinoa, bakinoa, berak bi aldiz esan zidan. Oda jarri ziten da, eskerrik asko, egiten nahi zaten guztiagatik. Eta ni ai ama. Eta beak esaten, benga, ni jungo naiz, zu juten zean lekura. Goazen eta niretzako hori, azkenen konfidantza hori, eta maite dezun pertsona bat, maite baldin badizu ere, ederra da, noski. Oso, eta bizipenak, berak esan duen bezala, hor daude beti. Eta liburuko hitzaurrea, Maitan Ormazabalek idatzi du? Kasualitatea? Kasualitatea? Joan nahi duzu bere gara? Hitz egitera berekin? Hoxe, bai, ez gustu askoz. Oso, ongi? Zoaz, Maitan eren gana. Kaixo Betsaida. Txaldeon, Maitan. Txaldeon. Ikusi eta emozionatu zehala, ez? Eske ja entzuten besteak ere emozionatzen ari nintzen, da gogoratzen gauzak, eta gaineraz azken aldean oso sentsible nago, Atera. Bai. Betsaida, zein izan da zuri egin dizuten galdera, komentario, deseroso edo mingarriena? Kostatu egiten zait pentsatzea. Ez da mingarria edo esan behar dudana. Baina egia da askotan kontatzen dezunen zuri gertatzen dezuna, ez da? Nire kasuan amamarekin edo Amonarekin. Esaten ziaten, gaixoa Amona, eta esaten duen, eta gu? Norbaite galdetu gaitu zen muzeigan ematen, ze azkenen gu gure bizitza ere daukagu, gure lana, gure gauzak. Zaintzailea, ez, esaten duguna. Bai, eta azkenean niri adibidez topatu zizaiten, ume bat izango banu bezala. Azkenean. Bai, hau garrantzitsua da, Dionik ere lehen esan du, ez, elkarteak eta zaintzailea, zaintzen ez bali madegu, gaixo bat zaindu beharrean, bi gaixo edo gehiago zaindu beharko ditugu. Horrek ere gaixotu gaitezkegu. Nire ustez, hitz egin behar dugula komunikatu lagunekin, gertuko pertsonekin, familiekin, ze behar bada behaiek ere pasatu dute hortatik, ez da? Pasatu dira hortatik. Besten esperientzia eta ez baliatu oso garrantzitsua dela. Eta gure esaten dezu, hori da. Behaiek pasatu dira, ni ere baita. Hori da.
Hoi da. Bai. Betzaida, Alzheimerrakin oroimena bakarrik galtzen da? Ez. Alzheimerrarekin igual pixka bat da gogorra esan behar dudana, ez da, baina pertsona galtzen da. Nik askotan esan dut, nire amona aspaldi juntzala. Egia da batzutan hor dagoela, baina pena ematen dizu, ze azkenen hori, ez dago hor, ez da oroitzen gauza askotaz, hitz egiten diozu eta beste mundu baten dago, eta ni egon naiz inpotentziarekin bere aurrean negarrez, eta ezer bezala, eta horren mina asko ematen dizu. Bai. Hementzuk liburuan jartzen duzu bezala, Betzaida, Alzheimerrak dauka alde honik. Bai, asko. Neri deskurritu dit beste amona bat. Amona rebeldea, baina rebeldea esatez ditun gauzakin ez da, adibidez erlijioarekin eta... Bai, gauza puskatzen pixka. Bai, esaten dezula. Haupa! Garai hortako emakume bateko izateko, barrenean eukiko zuen, gauza oso politiak, inozentzia, benetan maite zaitula, eskertzen dizula iten dezun guztia. Niretzako izan da urte gogorrak, baino eskertzen detena pila bat. Bai, eta puskatu esan dezunen erlijioakin eta zerrekin puskatu du amonak? Ba, esatezun askotan eske, hainbeste Eliza jun beharra, hainbeste konfesatu beharra, zertako hori esatezun. Bai, eta hainbeste kastidadea edo ez da? Hainbeste urte hon beharra ezer ezin gabe, eta gainez, behi ezin porta zaie, zu zein dezun da, zein ez dezun da. Arrazoia zeuken, horrek ere zurire bide bat irikiko zizun ez, Betzaida? Bai. Bai. Oso, ona, Betzaida. Ze politxa oain ez, orain oroitzapen hauek hartzea, oroitzapen politxau eta amonak irikitizun bide berri honekin. Eskerrik asko, Betzaida, hemen egoteatik antxoko txontara. Bai, zuri, Betzaida. Mila esker.